Ona etorri gara, Agrira, Kurdistanera, Kataluniatik eta Euskal Herritik ordezkaritza bat nazioarteko behatzaile moduan autoeskonde orokorretara. Bi egunez izan gara hemen, izan dugu aukera gizarte zibileko erakundekin eta eragilekin biltzeko, eta guztiak adierazi digute bere kezka iruzurra egon ote daitekeen autoeskunde hauetan. Izan ere, ez litzateke izango lehen aldia, joan den urteko udal hauteskundeetan egon zelako eta udal hauteskundeak hemen Agrin errepikatu behar izan zirelako. Gaur goizean gure lana betetzen saiatu gara, abiatu gara hauteslekutara eta poliziak ez digu bertan sartzen utzi, beraz ez digu gure lana, gure behatzaile lana, nolabai gure bermea ematen hauteskunde hauei utzi. Esan behar da, atzo bertan Turkiako hauteskunde batzordeak erabaki bat hartu zuela ez usteko nazioarteko behatzaileak sartzen hauteslekuetara, ez badira Turkiako gobernuak gonbidatu dituen berroi horietako baten bat. Hori gauza berria da, izan ere lehenago hemen Turkian egin izan dugu behak eta misioetan olakorik etzaigu gertatu eta beti sartu ahal izan gara hauteslekutara. Beraz, pentsaliteke hemengo gizarte zibileko eragileek pentsatzen duten bezala, egon litezkela aleginak iruzur elektorala egiteko eta iruzur elektoral hori jakina gobernuan dagoen AKP partidoren aldekoa izango da.